Bueno, atxaldeon, hasten gea, barkatu atzerapena, eta, bueno, otsaieko osoko bilkurai hasiera emango diogu. Eta, bueno, lehenengo puntua, gero bozkatuko dugu ordenantzarena sartzea. Ordenantza sartzea, gero bozkatuko dugu, bai. Vale, ordenakin hasiko gea, eta lehenengo puntua da azkeneko otsaiaren 6an ospatutako bilkuraren akta onartzea. Ez dago zuzenketarik? Vale. Bueno, orduan, aldeko bozkak, onartzen aldeko bozkak. Eta bigarren puntua, beti bezala, alkatetzak urtarrilean zehar sinatutako dekretuen berri ematea da. Hirugarren puntua, mozio bat da, berreskuratzen duten. Bai, hemen daukate. Bueno, hirugarren puntua mozio bat da. Mozio hau, Egiari Zor Fundazioak sartu zuen udaletxeko erregistroan, eta udalera plenontara ekartzeko alderdi baten babesa behar duenez, guk babestuta dator plenora, eta laburbilduz mozio honen helburua barkatu da legebiltzarrean onartu zen indarkeria politikoko testuingurun eta biktima polizia indarkeren biktimen erreparazio eta aitormena tramitatzeko, uztailean 28ko 2016 legea aldatu zuen apirilak 4eko 5/2019 legen oinarrituta, laburbilduz aipatuko dugu bi epe zabaltzen diela. Epe horietako bat 1978an amaitzen da, eta bigarren epea 1989an. Legen helburua da, funtzionario publikoek bere inkizunetan o inkizunetatik kanpo eragindako giza eskubideen urraketen biktimak aitortzea. Eta lege horrek esan bezala, bi epe bereizten ditu, eta zabalik daude bi epe horiek. Mozio honek eskatzen du, bi epe horietan gainea kontutan izan da lehenengo epe hori, hau da 78 osoa hartzen duen 1989ko urtarrilaren bateraino zabaltzen den epe hori, epe horretan biktimak izan ziren pertsonak eskaerak tramitatzeko, biktima errekonozimendu hori lortzeko eskaerak tramitatzeko epea apirilaren 16an, hurrengo apirilaren 16an amaituko da. Bigarren epeari, hau da, 89ra laino zabaltzen den epe hori luzeagoa da. Eta, horregatik, ez dut mozio guztia irakurriko, baina Egiari Zor Fundazioak honakoa eskatzen dio Ordiziko udalari. Ordiziko udalak aitortza adierazten die Euskal Autonomia Erkidegoa 1988 eta 1989 bitartean motivazio politikoko indarkeriaren testuinguruan giza eskubideen urraketak jasan zituzten biktimei eta egokitzat jotzen du 5/2019 legeak eskainiko dien reparazioa biktima horiek duten egia, justizia eta memoriarako eskubideak egikaritzeko urrats garrantzitsua izanik.
Bi, era berean Ordiziako udalak animatzen ditu giza eskubideen urraketen biktima gisara errekonozimendua eta erreparazioa jasotzeko eskaera aurkezteko borondatea duten udalerriko pertsonak prozedura hori martxan jartzeko eskabidea aurkeztera. Horrez gain, hori posible izan dadin, pertsona horiei aholkularitza eta laguntza emateko konpromisoa ere hartzen du udalak. 3. Ordiziko udalak jendaurrean jakinaraziko du hartutako erabakia dituen ohiko komunikazio bideak erabiliz, eskaera prozedurak abiatzeko interesa izan dezaken pertsona oro informatuta egon dadin dagozkion eskubideen inguruan. Eta, zentzu honetan, aipatu bezala Egiari Zor Fundazioak proposatu duen mozio honetan ere, bai aipatzen da eta adierazten da prestutasuna fundaziotik aholkularitza eta laguntza eskaintzeko prozedura hori abian jarri nahi duten pertsonei. Guk gure partetik, aipatu hemen ordezkatu gauden alderdi guztiok babestu dugula hau Eusko Legebiltzarrean, eta Eusko Jaurlaritzak martxan dituela mekanismo guzti hau tramidean jartzeko. Gauza da, uste dugu emozioen bidez ez dugula tratatu behar. Nik uste hau ne baldin bada honi oihartzun ematea, komunikabideak erabili daitezkeela hau komunikatzeko, baino ez mozio baten bidez. Azkenean Egiari Zor errealitate asko dare. Gizarte honetan, euskal gizartean hemen ordezkatuak ez daudenak eta herri honetan gainera bizi izan ditugunak oso urrun joan gabe. Orduan, guzti horiek kontutan izan arte, nik uste danak elkarrekin lantzeko foroa, edo horra askotan izan dugu bizikidetzaren inguruan batzordeak, edo foroa, edo egin beharrekoak martxan jarri ditugula denbora berri aurre egiteko. Eta, guruz ez hori da udaletxe bezala bultzatu beharko genukena, emozioa alde batea utziz eta komunikabideak erabiliz hemen dagoen edukia edo behintzat foro edo behintzat eduki hauetan babestuak izan daitezkenak, babestuak edo izan alitzateko. Guk uste dugula eskatzen duela bakarrik da legea bea aplikatzea, eta pixkat nire uste mozioa udaletxetan aurkeztu egiten da, jendea diarazteko hoi hor dagoela eta animatzeko jendea sufritu zuenen momentu horretan, behar bada bultzakada bat ematea jende horri pausu bat aurrean emateko eta salatzeko eta esateko ni ere biktima izan naiz, ez? Orduan nire funtze hori dauke eta hau behitzet gure baiezkoa bosko edo mozioa, pentsatzen ez balima beste zeozer egitea kasu honetan eskatu duen bezala. Guk zentzu hortan, Milak esan duenaren aritik, guk bai planteatzen dugu, benetan aipatu duzun bezala, babesa jasozun lege horren garapenaren neurriak izan da, martxan dauden prozedurak izan da, eta epe horiek zabalduta daudela izan da helaraztea ordiziarrei, hori benetan irikita dagoen epe bat dela, beraien eskubia daukatela hala uste badute jakinarazi prozedura hori hasteko eta esatea horretarako hori egin nahiko balute bideak irikita daudela. Eta guk zentzu horretan noski onartuko dugu mozioa. Beste gauzatxo bat bakarrik esateko mozioa berez fundazioa bera aurkezten duela, ez dugula guk, ez beraiek, ez inor aurkezten orduan, hori bertan beran usteko zail xamarra da. Beste aldetik honik ez dut uste, horako moziorik ukatzeko argumentorik dauzkeun, zen berriro esaten den, legeen aplikazioa besterik ez da. Etika pixkat ere, guztiak, errealitate guztiak kontutan izateko. Eta, alkateak berak esan duen bezala, helburua baldin bada, azkenean jakinarazte hau, komunikabideak erabili daitezke hau komunikatzeko. Eta ez da, zergatik mozio bat edo nartu edo pleno batetik pasa behar. Eta Nesta fundazio batek aurkeztu mozioa pleno honen eskumena da, azkenen tratatzea edo ez, edo tratatu behar dan foroan.
berrez diot, eta pixkate fundazio honen izena erabiliz, egiari zor, errealitate asko ditugulako herri honetan. Guk uste dugu, benetan, errealitate hoiei erantzun da, denei dauden bide guztiak zabaldu eta publiko egin behar ditugula. Eta horrela ulertzen dugu, azkenen eskaera hau. Hau da, herritarrei jakinaraztea hori horrela dagola, eta inor ez da behartzen, baizik eta informazioa eman eta egoki iruditzen zaionari tramitatzeko. Beraz, bozkatu. Nosotros vamos a votar favorablemente todo lo que signifique agilizar o facilitar las gestiones de tipo subvenciones, ayudas, nos parece correcto. En cuanto a valorar los casos, hoy mismo el Gobierno vasco creo que ha dado luz verde también a la comisión de valoración, lo que pasa que no veo que haya que valorar los casos en los ayuntamientos, sino simplemente facilitar la tramitación. O sea que nosotros vamos a votar favorablemente. Aldeko bozkak beraz. Eta abstentzioak. Hurrengo puntura pasatuta, martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunaren adierazpen instituzionala dakarkigu. Zentzu honetan adierazpen horren muina eudeletik alderdi guztiek babestutako adierazpena dala, baino zentzu baten ikusita adierazpen orokor hori ordizira lurreratzeko benetan egiten dien konpromisoetan eta eskatzen zuela ordiziko errealitatera egokitzea, hau da, badaude zenbait konpromiso agian ordizian hartu ez ditugunak, baina beste batzuk honezkero abian ditugunak. Horregatik, bai egin dena da adierazpen hori, udaleko berdintasun teknikariaren irizpideak jarraituta, ordiziko errealitatera egokitu bertan planteatzen dien konpromisoekin. Baina, egia da baita, badagola ekarpen bat, orduan ez dakit ekarpen hori azaldu nahi duzun, Mila, gehitzeko edo... Bai, ekarpena batez ere ikusita adierazpen instituzionala ikusten genuen, faltazzaiola gure uste oso garrantzitsua den puntu hori zaintza lanak edo zaintza arloan ez den zertxore aipatzen, ez? Eta uste dugu ez dugula ahaztu behar zein den egitazko desberdintasun mantentzen duen ere parte handi bat gure elkartea, ez? Eta da justu hori, ez? Zaintza lanak, zeintzu dutaren ezarritako zaintza lana emakumezkoak dira, emakume desberdintasun horretan gainaz enplegu eta soldata dia askoz ez dago nolabait baloratuta lan hori, eta gertatzen da beste arlo batetan ere biolentzia edo bortxakeria, eta arlo hori ikusi edo aipatu gabe zegoela justo adierazpen honetan. Orduan guk elaz egin ditugun edo proposamena aldaketa, eranzketa proposatzen ditugunak barkatu, dio justo bide hortan. Eta da eranztea, ontsa esango dut ze puntuan, hemen, puntu bat, jartzen duna udala arau programa eta zerbitzuen genero eraginaren ebaluazioa harina garatzea eta udal jarduera osoan genero ikuspegia txertatzea dela bermatzea. Hortxe eranztea 3 puntu izango zen, zaintza lanak bizitza eta pertsonen ongizatea mantentzeko ezinbesteko ondasun komun gisa aitortzea.
bai eta sistema sozioekonomikoa osoaren oinarria den ugalketa ekonomiaren funtsezko ardatza gisa ere. Beste puntu bat, zaintza lanak demokratizatzeko plan bat egitea eta abian jartzea udalerriko gizarte eragileekin batera. Zainketen arloari lotutako elkarten ehunarekin eta arreta berezia jarriz sektoreko langileen parte hartzean. Eta hirugarren bat, gizarte ekonomiari eta ekonomia solidarioa lotutako ekimen ekonomikoak bultzatu eta sustatzea. Bai eta bizitzaren jasangarritasunean oinarritutako garapen eredu baterantz igarotzea ahalbidentze duten sektore iraunkor eta desiragarriak ere. Eta gero beste puntu bat, nun eskatzen dugu, 30.000 euroko aurrekontu partida sortzea, mantentzea ez, baina bez eta sortzea zen proposatu egin dugu aurrekontua jartzea, baina goendik ez dago, eta egia da sortzea dela, eta emakumeen ahalduntzeri bideratuta. Eta udalerrian emakumearen etxea sortzeko eta eraikitzeko azken xedea eta helburua duena, bai eta gune horien Euskalden mailako sareak ere bultzakada hori ematea eta aldi berean haren kudeaketen erabiltzaileen erantzunkidetasuna erraztea eta haien independentzia eta askatasuna sustatzea. Nik planteatu barrun guk ontzaten baten dugu ekarpena, ez dakit ontzaten baten baldin bada, txertatu egin zitzaizuen proposamen hortan, eta proposamena zen ez dut uste ni pertsona egokiena nahi zenik, eta nire taldekide batek martxoak 8 da irakurtzea adierazpena bere osotasunean jakiteko zer dan aldarrikatzen den. Emakumearen nazioarteko eguna ezarri zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak. Martxoaren 8 emakumeen grebak oroitzen ditu. Historian zehar euren eskubide laboral, ekonomiko, politiko eta sozialak aldarrikatu dituztenak. Borrokek aldaketak ekarri dituzte legeetan, gizartean eta kulturan. Eta gizarteak berdintasun eta demokrazia maila handiagotarantz aurreratu dituzte. Hala ere, emakumeen borroken garaia ez da amaitu. Mundu osoan eta gure tokiko komunitateetan oraindik ere emakumeenganako bereizkeriak eta ezberdintasunak daude. Emakume izate hutsagatik. Bereizkeria hori beste batzuekin gurutzatzen da. Klase, etnia, adina, kultura, sinesmena, immigrazio estatusa, sexu orientazioa, genero identitatea edo gaitasuna besteak beste. Behin ekintza plataformak 25 urte bete dituenean, belaunaldi berriak bat egiten du giza eskubideak defendatu eta genero berdintasuna lortuko duen ekonomia, gizarte eta sistema politikoak irudikatzeko borroka. Inor bazterrean utzi gabe. Munduko mugimendu honen ustez, generoen arteko berdintasuna ez da soilik oinarrizko giza eskubidea, baizik eta mundu baketsu, oparo eta iraunkorra lortzeko beharrezko oinarriak. Garapen jasangarrirako helburuetan jasotzen den bezala. Berdintasuna gizarte osoaren mezu bakar gisa aldarrikatzeko garaia da. Emakumeen borrokek eta kaleetako mobilizazioek instituzioei konpromiso irmoko ariketa egitea eskatzen digute. Genero harremanak eraldatzea gure udalerrien eta gure administrazioen bizitzan. Emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak errotik kentzea eta egiturazko indarkeria horrek biktimak erreparatzea. Baldintzak eta aukerak eraikitzea izaera guztietako emakumeek tokiko bizitzako ekonomian, gizartean, politikan eta kulturan parte hartzeko. Diskriminazio mota guztien aurka borrokatzea. Bizitza erdira ekarriko duten gizarte antolakuntza erantzukideak diseinatzea. Tokiko euskal gobernuak konpromiso horiek gure herri eta hirietan egia bihurtzeko politikak diseinatu eta kudeatu behar ditugu. Eta horrexegatik, Ordiziako udalak konpromiso irmoa adierazi nahi du berdintasunezko gizarte inklusiboa eraikitzen laguntzeko. Pertsona guztien eskubideak eta parte hartzea bermatuko dituen tokiko bizitzan onartu neurri hauek abian jarri. Toki eremuan berdintasunean aurrera egiteko honako konpromisoak hartzen ditugu. Udalaren zeregin guztietan berdintasun printzipioak txertatzen dela bermatzea.
Udalerriko emakumeen baldintzak eta egoerak sistematikoki aztertzea, baliabide, ondasun eta zerbitzu guztiak eskuratzeari dagokionez. Bai eta tokiko bizitzan parte hartzeari dagokionez ere. Berdintasunak identifikatu eta zuzentzeko. Diagnostiko horretan oinarrituta politika sektoriala guztiak egokitzea. Tokiko bizitzako emakumeen eta gizonen berdintasunerako Europa gutunari atxikitzea. Eta gutunean zehaztutako konpromisoak aplikatzea bere lurraldean. Tokiko berdintasun politikak bultzatzeko langile eta baliabide nahikoak dituen egitura egonkorra edukitzeko eta indartzeko urratsak egitea. Toki mailan edo beste udalerri batzuekin elkartuta. Emakumeen eta gizonen berdintasunerako tokiko ekintza plana garatzea. Hirugarren berdintasunerako plana sortzea prozesu parte hartzaile baten bidez. Eta haren eragina ebaluatzea eta emaitzen berri ematea. Tokiko arauak arian artikulatzea, berdintasun politika garatzeko eta udal jarduera osoan genero ikuspegia txertatzen dela bermatzeko. Indarkeria matxistaren arretarako eta prebentziorako tokiko koordinazio protokoloa garatzea. Tokiko jardueretan indarkeria matxistaren biktimei erreparazio emateko printzipioaren aplikazioan aurrera egitea. Udaleko arau programa eta zerbitzu genero eraginaren ebaluazio ari-arian garatzea, eta udal jarduera osoan genero ikuspegia txertatzen dela bermatzea. Zaintza lanak bizitza eta pertsonen ongizatea mantentzeko ezinbesteko ondasun komun gisa aitortzea. Bai eta sistema sozioekonomiko osoaren oinarria den ugalketa ekonomiaren funtsezko ardatz gisa ere. Zaintza lanak demokratizatzeko plan bat egitea eta abian jartzea. Udalerriko gizarte eragileekin batera. Zainketen arloari lotutako elkarte ehunarekin eta arreta berezia jarriz sektoreko langileen parte hartzea. Gizarte ekonomiari eta ekonomia solidario lotutako ekimen ekonomikoak bultzatu eta sustatzea. Bai eta bizitzaren jasangarritasunean oinarritutako garapen eredu baterantz igarotzea ahalbidetzen duen sektore iraunkor eta desiragarriak dira. Udalerriko emakumeak ahalduntzeko programak eta ekimenak garatzeko espazioak eta baliabideak eskaintzea. 30.000 euroko aurrekontu partida urtero mantentzea, emakumeen ahalduntzera bideratuta. Eta udalerrian emakumearen etxea sortzeko eta irekitzeko azken xedea eta helburua duena. Bai eta gune horiek eskualde mailako sareak ere eta aldi berean haren kudeaketan erabiltzaileen erantzukidetasuna erraztea eta haien independentzia eta askatasuna sustatzea. Toki mailan emakumeen erakundeekin eta erakunde feministekin etengabe komunikatzeko espazioak antolatzea. Berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako tokiko politikak diseinatzeko eta ebaluatzeko. Berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako Euskal Udalaren sarean berdinzare aktiboki parte hartzea. Sare horren helburua da indarrak batzea eta tokiko gobernuek elkarrekin jardutea. Berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako politikak, programak eta zerbitzuak bultzatzeko, indartzeko, koordinatzeko eta ebaluatzeko. Azkenean, udal honek dei egiten die herritarrei emakumeen nazioarteko egunaren karietara mugimendu feministak martxoaren 8irako antolatu dituen mobilizazioetan era aktiboan parte har dezaten. Gauzatxo bat, urtero bezala, antxi nahiko genioke ere, hemen osoko bilkuran gure asignazioa M8ako nola esaten da, donazion? Doai. Idatzea. Bale. Aldeko bozkak. Urtero egin izan dugu, iaz, duen dela 2 urte eta izan da... Ez, guri deskonta egiten digute eta ordaindu egiten zaie, edo eman zaie, M8ko plataforma.
Hurrengo puntura pasatuta, 5. puntua da Euskara sustatzeko ekintza plana, ESEPA 2020-2024 onartzea. Udalak bere barne plangintza mailan aurkeztu zaigu alderdi guztiei landu den Euskara sustatzeko ekintza plana, ESEP deiturikoa, eta hori azkenean udalerrira egokitu dugu Eusko Jaurlaritzatik jasotako irizpideekin eta 3 helburu estrategikotan egituratzen da: euskararen jabekuntza, euskararen erabilera eta euskararen elikadura, eta bereziki ordizira lurreratuta gustatuko litzaidake gehitzea baita ere egokitzen dela euskaratik abiatuta herri honetan gaur egun daukagun aberastasun linguistikora, euskaratik ere jabetu gaitezen inguruan daukagun aberastasuna. Eta delegaziotik eta pasa ondoren eta azkenean batzordetik ere pasa eta gero, ona ekartzen dugu plangintza hau onartzeko 2020-2024 epealdirako euskara sustatzeko ekintza plana. Besterik gabe, aldeko bozkak. Eta orain galde erreguetara pasatu baino lehen, hasieran aipatu bezala, bai dakarkigu pasadan astean batzordean azaldu baldin bazan ere, diktaminatzerik izanetzan ordenantzaren aldaketa. Bere garaian aldatu zen aparkaldi mugatua arautzen duen orden... Bai, barkatu bai. Orduan, puntua gai ordenean sartzeko bozketa, aldeko bozkak. Aipatu zuzenketa bati buruz ari garela, bere garaian eta dagoeneko oraintxe bertan bukatu da egin gendun aldaketa indarrean zegoen ordenantzarekiko, 2019ko azaroaren 28an hain zuzen. Ordenantza horren aldaketaren muinetako bat izan zen, Ordiziako auzo edo zati mugatu batean aplikatzen zen ordenantza bat izan da, bertan jasotzen ziren isunak oso altuak zirela. 200 euroko isuna jasotzen zuen ordenantzak, eta pareko isunik ez zegoen Ordiziko beste auzoetan antzeko edo tankerako arau hausteak burutzen zianean. Eta hori aldatzeko egintzan azan isunen kopurua murriztu eta egokitu 40 eurotara, 200 eurotan aurrikusten zen isun hori, 40 eurotara, udalerri guztian sistema berdina ezarri bitartean, behintzat Ordizian beste auzoetan trafiko isunak 40 eurotan tipifikatuta baldin badaude, halako parekidetasun bat lortu nahian eta diskriminazio horik ez eragiteko bizilagunen artean. Aldaketa hori proposatu gendunean, zuzenean egin genduna izan zen, isunaren larritasuna aldatu gabe diru kopurua aldatu. Eta, orain, bai adierazi zaigu batez ere udaltzainetik eta baita ere legez edo trafiko arauan ezartzen dian isunen larritasunari 200 euroko
isuna jartzen zaiola, 200 euroko kopurua jartzen zaiola, eta ordizian bertan ere, trafikoa arautzen duen beste ordenantzan ere, arau hauste larriei ere 200 euroko isuna jartzen zaie, eta gainea ordenantza horretan horrelako arau hausteak ez dira larri bezala hartzen, baizik eta arin bezala hartzen. Orduan, gauza egokitzeko eta juridikoki eta araudi mailan dena berdin egoteko, ordenantza berdin geldituko da, hau da, arau hauste horiek 40 eurotan izaten jarraituko dute, baina proposatzen dena da ez kopuru aldatzea, baizik eta arau haustea larria izan beharrean, arina izatea, bai trafiko legearekin eta bai trafikoaren beste ordenantzarekin bateratasuna eta parekidetasuna mantentzearren. Eta arau hauste larriak izango dira 200 eurotan jarraituko dutenak izaten eta konkordantzia bat mantentzearren ordenantza guztietan. Aldaketa hori egin dela aprobetxatuta ere, egia da, naiz eta praktikan aldaketarik ez du ekarriko, bai aldatu dela, aprobetxatu nahi dela testua aldatzeko. Azkenean ordenantzan jartzen zuelako astelehenetik ostiralera indarrean egongo zala, arratsaldeko 8:30 hurrengo eguneko 9:30, eta horrek ez zuen oso ondo iradokitzen zer gertatzen den igande gauetik astelehen goizera. Eta aldatu egin da erredakzio hori benetan astelehenetik eta ostiralera nola funtzionatuko den argi geratu dadin. Eta zentzu horretan baita ere argitu nahi izan du da beste ordenantzaren aldaketan proposatu zen beste aldaketa bat, hau da menpekotasuna duten familia artekoei aitortzen zaie familia arte zuzen horiek zaintzeko eskubidea txartel bat izateko, eta bai zehaztu nahi izan du da, askotan horrelako menpekotasuna duten familia arteak zaintza hori banatu egiten da, izan anaia arreben artean edo izan seme-alaben artean, eta orduan bai nahi izan dudana da argitu pertsona bakoitzeko txartela bakarra emango dala, baina txartel horretan 3 ibilgailu gehienez onartuko diela. Ibilgailuen matrikulak ematea beharrezkoa dalako gero udaltzainek horren kontrola egin dezaten. Eta bukatzeko beste aldaketa izango litzateke merkatariei edo bertan merkatariek ibilgailua jardueraren lokalean helbideratuta baldin badute aitortzea baita ere 6:30-tik 9:30 aparkatzeko eskubidea. Mozio hori barkatu mozionekin, proposamen honekin, aldaketa honekin, gauza da bakarrik, ez da lehen aldia legaldi honetan horrelako gaiak dagokion batzordean edo diktaminatu gabe, zuzenean plenoan edo urgentziz sartzen direla. Eta azkenean, lurraldeko batzordari bidez, legaldi honetan ez dakit bakar batetan edo elkartu den, orduan nik uste sanoa dela, batzordeak behin sortuta eta gaina berez legaldiko hasierako plenuan erabaki zenean hilabetean behin edo elkartuko zela, gutxienez gai hauek bertatik edo pasatzea. Ados.
Aldeko bozkak? Bai, guk eskatzen dugu aurkeztutako mozioa, denak mahai gainen daukezuena, urgentzizko mozio bezala sartzea, zeren badakigu edo jakin izan dugu, badagoela deialdia martxoa 12 mankomunitateeko batzarra edo deialdia. Orduan badakigu ere bertan eskatu dela erabakitzea edo gai honetaz, eta orduan nahiko genuen alkatea, nola hango bokala eta presidentea izango denez, eta hango botoa eman beharko donez, hemendik proposatu boto bat emankorra. Ez dute, boto bat bakarra. Proposamen bezala, mozioa sartzen... A ber, urgente, bai. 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 Bueno, ni komentau nahi non, halako gai garrantzitsuk presentau diguten bezala aurkeztea eta eskatzea irakurri gabe, debatitzeko denborari gabe, ni desde luego ez nagoa doz hau puntu bezala sartzegin. Bueno, nosotros estamos en la misma línea. Bueno, nosotros en principio tenemos el conocimiento, insistimos, de que el 12 de marzo va a haber esa Junta de la Mancomunidad y que se va a tomar una decisión. Entonces, tenemos que debatir esto en el Pleno. No es la primera vez que se presentan mociones de urgencia de esta trascendencia y de mayor todavía para que se debata en el último momento. Entonces, nosotros mantenemos, porque entendemos que además el vocal, que es el alcalde, que va a ser el presidente de la Mancomunidad, tiene que emitir un voto en ese sentido, en lo que en este tema se va a ocupar. Y entonces, entendemos que hay que debatirlo y tomar una decisión en este Pleno. Nik eskatuko non sartzea gai arregu eta gero. Ni berri nahi zenen, baina ezin nahi pleno extraordinario bat 12 martxako 12 lehen. Eta hau landu, eta ja landuta daunen pleno extraordinario bat inda. Bueno, denak ados baldin bagaude pleno extraordinarioari izatea, nik ez daukat problemaik hori, bertan mahai gainen usteko, baina pleno extraordinario deialdia, zen martxoak 12 erabaki bat hartu behar da. Bai. Orduan orain bai galde erreguen txanda. Guk ez dauzkadaz. Orduan... Nik baneuke baino erantzun duzu. Noiz egon bardien lurraldeko... Zatio, ni naiz partaide eta eukideu 8 hilabetetan bat. Eta orduan horregatik baino erantzun duzu lehenago. Hasiko gara lekutzen, Bai.